Real Sociedad Fundazioak Athletic Fundazioaren laguntzarekin Bertso derbiaren bigarren edizioa antolatu du. Urtarrilaren lehenengo asteburuan anoetan bi taldeen arteko derbia egongo da gizonen ligan. Emakumeen derbia aldiz hurrengo astean izango da. Eta bi horiek aitzakiatzat hartuta, urtarrilaren 3an Bertso derbia egingo dute Donostiako Antzokizarrean. Bertsoa eta futbola batu dira jada, ta pasa zaitezen bi dimentsiotara, gonbidatzen zaitugu zu Donostiara. Leiatik at dagona isladatzen bada, irabazleak denok izango baikara. Talde bakoitzan 3 bertsolari arituko dira. Kapitainak aukeratuta daude jada. Realean Amaia Agirre eta Atletiken Igor Elortza. Baina beste bi bertsolariak bozketa baten bitartez aukeratuko dituzte. Abenduaren 8 arte aukeratu ahal izango dira parte hartzaileak. Bertso derbian puntuak josten, 6 laguneko kuadrilla, ta anoetan bi futbol talde, urrezko puntuen bila. Dimentsio handikoa datorrenez urtarrila, joko zelaia euskaldunon jai bihurtu dadila. Joko zelaia euskaldunon jai bihurtu dadila.